esker ona eskaintzera gatoz ekimen kutxun eta garrantzitsua izan den mendi martxa antolatzeagatik. Mendiz mendi, herriz herri, auzoz auzo, 20 urtez Euskal Herri osoan zabaldu duzue ofizialtasunaren mesua. Lan itzela egin dezuen. Erik eta behin, eta Asierrek aurreratu du, baina eskerrik beroenak Getariako herriari eta bera ordezkatzen duen udalbatzari. Festetako egun nagusian heltzen girela. Egitarauaren barnean kokatu zuten harrera hau. Beraz, mila esker, bihotz ez. Ja pazpian jauzi barik, eldu gara 22ra. Hogei sakon luze, 22en neurrira. Gure motxiletan txingak, mendiz-mendi sokatira. Barne mugak zartatzeko, martxa aizkoran ari da. Lexantziko kornerretik, Iruñerriko erdira. Santurtziko beportutik, Gorbei aldera begira. Urrats txikiak dakarguz, amets handien arira. Batuketa eginez gero, milaka urrats badira. Iluna barrez jakitun, egun sentia sortzean. Inoiz helduko ginela, genekien bihotzean. Eskuzabal jardun dugu, sarri zelai arrotzean. Baina ze poz hartu dugun, herria palau arrotzean. Kantuak aldapan gora, irriak upelko txean. Euskal selezio aldarri, Ibardalarre motzean. Mila eskerra unitz denoi, Getariko itxas ertzean. Izar bana piztu dugu, menditontor bakoitzean.